Kamerunen dago Linbe, eta Linben lan egiten du Ainari Idoiaga Albaitari bizkaitarrak. Linbe Wildlife Zentroaren zuzendaria da. Besteak beste, tratu txarra jaso duten animalia basatiak sendatzea helburu duen erakundearen zuzendaria. Baina Ainarek urteak daramatza arriskuan dauden animaliak zaintzen. Malasian, Kongon eta Nigerian ere izan da. Artxandan du jaiotetxea baserria eta bere hitzen bidez, oraingoan Linbera bidaiatzeko aukera izango dugu. Bueno, Ainare, zer baino lehen, ongi etorri Euskal Herrira, ezta? Asko. Orain egun gutxi iritsi zera Kamerundik. Bai, orain dela blau egun. Esan dugu Kamerunen bizi zerala eta Kamerunen egiten duzu lan, baita ere kontserbazio zentro batean, zenbat urte daramatza zuen? Ba, joan ginen hiru hilabeterako eta orain dela hiru urte daroaguz. Bai. Otsaren 10ean egin gendu hiru urte. Hortaz proiektua luzatu egin da, ez? Asko luzatu da. Asko luzatu da. Deskribatuko diguzu pixka bat, bueno, bazun bizi zaren txokoa, herria, kontserbazio zentroa. Bai, ba, ni bizinaz Linbe deritzone herri baten. Linbeko herria da itxas aldean dagoan herri txukitxu bat. Eta bueno, oso politetak ekrosanaga arean dago sartute, eta negon da evoluzio desberdin bat, eta hor dago zan piztiak eta desberdinak beba dira. Da deko Mont Kameruneko Parke Nazionala justu alboan, 40 minutura, da inkrible polite zedeko sorre volkanak eta oso leku polite da. Gomendagarria ordun, ez bai, da? Oso gomendagarria. Eta zuen kontserbazio zentroan, nola egiten duzu lan? Zer egiten duzu? Ba, bueno, guk egiten dugu lan hangoko gobernuekaz, Kameruneko gobernuekaz batera. Eta daukagu, ba, bueno, ba, da zentru bat eta guk hartzen dugun pizti guztiak ba, trafiko ilegalatik datozenak. Eta da, purbe, ba, bueno, gero bizitagarria da, jende etorri daiteke bizitetan eta guk edukazio zentru bat daukaguan eta bueno, apurbe ba, jendeak ikasiten dago pizti buruz. Espezie berreskuratzen dituzue zaintzeko. Bai, hain zaintzeko. Eta printzipioz guk egiten duguna da datozenean, ba ikusten dugu albaitaritza lan egiten dugu eurengan, gero arek liberatu alditerenak liberatu egiten dugu eta ezin direna momentuz ba gorde egiten dugu. Grupoetan. Eta nola berreskuratzen dituzue, nola lortzen dituzue animalia horiek? Ba, bueno, dauz bide bi. Bide normalena izeten da donazioak egitea. Ba, jendea ba, ikutakienean da ilegala dela, ez dela legean barruan sartuta. Ba, honek animaliak eurek eukitea, ba, normalean bildurtu egiten dira eta emoten egiten duzkue. Baina ez da benak egiten, orduen ja, ba, bueno, prozesu bat dau. Joan behar gara, ba, ministerioko, ba, baso zaintzaileakaz, gero poliziegaz, gero ba, lege zaintzaile bategaz, joan ara, konfiskau, normalean violentzia apurbe badau, ez da gure izeten, eta... Ba, ez dira egoera errexak izaten. Ez da egoera errexak, ez, normalean ez. Eta zeiz edete dituzte, etxerako, etxean edukitzeko? Bai, ba, normalean egiten da bena da, ama edo aita kumia egondana zain duten, ama hil, jan egiten da, eta gero kumia, ez teko lez, ba, bali hori jateko, ba, uki egiten da, be. Ezenko baitik etxakur bat edo katu bat etxean barruan. Eta ze espeziez ari gera? Ba, gehienak tximinoak dira. Baina gero asko eta asko daukiez gorilak eta tximpanzeak. Gorilak ere bai. Gorila beba dauz. Eta ze goeratan jasotzen dituzuek animaliak? Beti txarto. Beti txarto. Ze eukiten da beba hori. Gorputzeko minak eta gero bihotzeko minak, buruko minak beba egiten da. Ze goten dire, ba, bueno, da traumatizeta. Pentsain behar da honek animalia kapazitate kognitiboa dekiela, ulertzen da bela zer gertatzen den, kume bate hiltzen da benean bere ama, kume horrek urte bi badekoz ulertu egiten da zer gertatzen den. Eta normalean hil egin dabe bere aurrean jan egin dabe, gero igual lotute eukide dutzie eskine baten, eta hori dana, ba, bueno, umetsuek dira.
Umetxoak dira. Jan, esan duzu, bai. Zean, primateak jateko ohitura badago. Bai, bai. Basoko okela deitzen dautzie, busmit deitzen dautzie, eta deko balore oso altua. Jendeari asko guztetan jako, eta, bueno, ba, komertxo handia dago, baina ilegala da. Animalien babesaz gain, ikerketa ere egiten duzu, ezta? Bai, bai, laborategia. Bai, laborategi bat bildu dugu eta eraiki dugu eta bueno, ta han egiten dugu za PCR-ak eta honek analisi guztiek egiten dugu, ba bueno, alde batetik gaixotasunak dauzenak ingurunean apure kontrolatzeko eta beste alde batetik ba be legaltasuna arazoagaitik. Adibidez, antopetan badabe ba okelsati bat ja lortute dauena saltzeko eta ez badakigu zelango espezietetik datorren, gu kapasa gara analiz genetiko egiteko eta esateko, ba, bueno, ba, txinpantze bat da edo ez hau behizati beta. Legala da, hori bai, saltzea, ez hori da legala, eta hori poliziaren bitartez iristez bai, daizu, ez da? Bai, ministerioaren bitartez. Eta beste alde batetik esan duzu, animalia, hildako animalien analiziare egiten bai, duzuela, ez da? Oianean, basoan Park Nazionaletan etoran topetan dabe zen piztio hil guztiek, gure gana ekarten dabez, eta guki, ba, bueno, ikusi egiten dugu aber zer gaixotasundekien edo zer gertatu dan edo... Eta lantzen duzuen beste bidetako bat edo beste proiektuetako bat ere bada, nolabait bertako jendearekin lan egitea ezta eta kontzientziatzea, ez? Bai, bai oso garrantzitsua da edukazioa. Eta alde batetik ba bueno, egiten dugu ume txikiegaz, egiten daukagu proiektu bet eskolatara joaten gara, astean astero eta bueno, ba emoten dutzugu ba klaseak. Da oso ondo hartzen da bemeak. Berein ingurua babesteko, berein bai. Ingurua maitatzeko, bai. Animaliak maitatzeko, bide horretatik, ez bai. Eta gero bestalde daukagu be proiektu bete ba, alboko auzokoakaz, komunidade lokalakaz. In loading this Afromama is a good exercise, but we had a meeting last time that we were discussing with the Afromama member. Da gauz enpleetan 40 izari izenekoak gure proiektu bai estari furtiboak izenekoak eta bueno eta oraina dekie ba gugaz konpromesu bat sinatuta eta horiek ez dabe izatzen bueno landara batzuk batzen dabez oianetik gure animali emoteko eta guk horren duten txegu horregaitik eta bialdu da bihurtu da zuzer oso polita da nolabait integratu dituzu zuen proiektuan bai, ezta bai, estariak zirenak bai. Orain animaliei jaten emateko lanean. Eta politena da, eurek egiten da bela babes pasiboa euren oianatan. Ze, non hor topetan badabe, iztari furtiboa topetan badabe, txefa kutumierari eroaten dautzie, zaten hon hau esatzen ebilda eta hau protegiute dauta. Eta orduen ba, bueno, oso proiektu hona urten jaku. Nabaritzen duzuen nolabait inguruan eta bueno, ba, hezkuntza horrek edo ematen ari zareten eredu horrek baduela proiektuak daroaz 20 urte, eta orain dela 20 urte, zugaten bazinen Linbeko merkatuan, txinpantzeak lotute egoten ziren restauranteatan, gero oianeko okela moten txuen jateko, eta hori dana ja desagertu da. Herritarrak eta iztariak eta bueno badirudi ezta nolabait zuen proiektuaren bitartez gerturatzen ari birela eta kontzientzia hartzen ari birela baina animali hauek etxai asko dituzte besteak beste trafikoa ezta animalien trafikoa bai oso handia da errealitate bat da adibidez esan daiket guk gorila biuki gendu zen trafiko horretatik ataratak eta gorila bakotxagaitik 1.000.000 dolar pagesan.
jendeari gusta egiten jako. Zenbat eta botere ekonomiko gehiago daukasun, orduan eta gehiago gustatzen jatzuna holango pizti moduak eukitea. Animalin trafikoa hirugarrena da munduan. Trafiko ilegalen artean, hirugarrena da. Hirugarrena da. Diruan movimenduan. Bai, diruaren flujoari dago. Oso handia da. Ze animalia espezie dira? Gehien trafikatzen direna dira reptilak, eta gero bigarrena loroak, loro afrikano gris, hori bustantzu gorritxu edekona oso inteligentia direnak, horrik iaia desagertuteko bidean dauz, eta gero primateak. Baina primatea da apur bete oso espeziala eta baina urtetan dira. Datu ikaragarria ari gara eta deforestazioak ere datu izugarriak utzi ditu, ezta? Bai, oso dauz gero gainera, dauz ba, apur bete deforestazioa, forestalak dauzena legalak, baina txarrenak dire ilegala dauzena. Eta hanbe trafiko handia dago. Oso demanda altua dago Asian, egurrarena, gero gainera dire egurrak oso espezialak, Korsanaga arean izen da, ba, bueno, parke nazionalak dire urteak eta urteak darabenzenak, eta hori dauz, danak suntxituten. Eta hortaz, bide ilegaletik, baina mozten dira, eta egurra bai. Lortzen jarratze dute, zuhaitzak mozten, bai. Eta deforestazioa pentsatzen dut. Naiz eta espeziak babestu ondoren, beraien habitatera itzultzeko bai. Momentuan, izugarrezko arazoak edukiko dugula. Bai, horregaitik, orain da momentua lan egiteko eta azteko, eta benetan protekzio bat egiteko. Edukazio ondo dago, baina hurrengo generazioen tarako. Baina oinguan, reforzo de leiez egin behar da. Eta pentsatzen dute Ainare, bueno, animaliak hainbeste maite dituen pertsona batentzat, ezta? Egoera guzti hauek ikustea ez dela bat ere erraza izango, ez? Ez oso gorra da. Eta bihotza apurtu iten jatzu egunero. Baina bueno, gero be esperantza apur be badau eta egin din behar da. Lehen aipatu zen nidan, hiru txinpantze txiki ez da txiki txikitatik zuk ezi dituzula, bai. Ez? Horrelako esperientziak izango dituzu txikitatik ezitako. Hainbet ez idodaz eta beitu politena da sekules dotzuena ez duten. Zu berantzako eurentzako beti izango zara amatxu. Eta euren bizi emongo dabe zuri gordetako. Eta hori gerriten da eta pasada bat da. Urteak pasau gero ostean barriro zoaz da ikusten txu eta bueno, moten txu besarkada batzuk eta bueno, oso polite. Excellent. Zen inoiz esperientzio hori jartzen badozu, zure bidean, ez duzu ezin dutze zu atzera bota. Noso noze hartzen badozu piztibe daukana biharri zena eta ikusten duzule eta empatikoa bazara. Eta lagun duten badutza zu eta gero deko zuen rekompentsa animali horri bazati batek zuri azeptetiana horrek ezteko presiorik. Eta bueno, eta gero gube bizi gara apur bete, oine apur bete zentraute gure arazoetan, baina dago arazo globalak, direna garrantzitsu hauak, ze hori gero gure futuran ikusiko dira. Eta nik uste dut, ba, bueno, ba, puret, aurten inbar garala gure buru atara eta esperientzi horrek uki eta gero, ba, gauze, aldatu ingo dugu. Ze etorkizun, uste duzu izango dutela orain, ba, beste mituzuen animali horiek, arriskuan dauden espezie horiek? Gogorra, oso gogorra, baina beharri zen erkoa. Ze oin ez badu egiten, animali honek ez badu guz gordetan eta kaldu egingo dugu. Eta guazi bau hartatuko da oso harin. Nik ez dut beste hogei urte emoten, aziko garanean eukiten estintxinua handiak eta honek animaliak izango dire gero futuran alko dabenak birpopulatu. Areak kaldu egingo dugu zen dena betirako.